airean. Hegoetan dago, hegan egitea edo ez egitea. Hegoak badituzu, hegan egin ahalko duzu. Ez badituzu, ezingo duzu. Hegoekin aireratu eta planeatu egingo duzu. Eta amildu eta biratu aisasko. Itzulipurdi harrigarriak egin, eta buruz bera egaldatu eta zilipurdika eta jirabiraka ibili. Eta hori dena, zeruan beti. Erortzera doa! Jaso, muturra! Jaso, muturra! Ez utzi erortzen, nire hegazkin kutuna! Lasaitu, Wanda. Badakin nola maneiatu behar den. Nik neuk egin nuen. Baina nire ametxean, nire ideian oinarrituta. Neuk egin nituen planoak. Eta nik lagundu nizun egiten. Aitzakiaren bat? Ez dauka ezer, Wanda, ez da urradurarik ere. Egunen batean, egunkarietan azalduko naiz. Basakatu, Wanda, pilotu aparta, zeruetako erregina. Tamalgarria andereñok izkurne hemen ez egotea. Arratsaldeon, aurrak. Baita zuri ere, andereñok izkurne. Hegazkin maketen erakusketen ze aizea ibiliko dugun gaur aztertzera joan naiz. Nik beti esaten dudan lez, ez dago aizea bezalakorik animo altxatzeko. Eta hegazkinak. Agian aurreneko saria irabaziko dugun nire hegazkinarekin. Aizue, hain garrantzitsua alda ego pare bat. Ea nola egiten duzun egan egorik gabe. Ez, nik nahiago ditut oinak. Badakit zer daukadan azpian. Lurra, Arnold. Lur loitzu, zikin eta aspergarria hoxe daukazu. Alde derrekoa da egan egitea. Irudikatu hegazkin honen barruan zoazela, ziztu bizian, milaka kilometro orduko abailan. Zerua besterik gabe goian eta odeiak azpian. Eta beldurrez akabatzen alde hortik. Zu bai behintzat, kakadariola eta estiak bota beharrean. Carlos! Ikustezagun, egoak eta aizea. Horietxek biak behar dira egan egiteko. Ez zara barituko pentsatzen irtenaldia egin behar dugula Wandaren hegazkinean. Enaizari pentsatzen, Arnold, pentsatu dut jada. Arriskatzeko garaia da, kale edo bale egin, eta aizea bezala egan ibiltzekoa. Mil esker, muski. Denok ezin gara joan, norbaitek urrutiko kontrolagailuarekin gelditu behar du. Oso ondo, Tim. Zeu arduratuko zara lurreko tripulazioaz. Bi voluntario Timi laguntzeko? Ni andereñok izkurne bat ni. Eta zu, Phoebe, geldituko zara hemen muskirekin? Banekien zer esango zuen. Tori, prest dago txikiagotzeko. Aurrera, Phoebe. Nik, ongi, sakatzera noa, esan egan! Egan! Aur guztiek eduki behar lukete txikigailu eramangarri bat. Hegazkinera, banaka, mesedez. Mundiala zara, andereño. Beno, zerua zure zain daukazu, Wanda. Aurrera! Juhu! Itzela da hegazkina. Halaxe da, bai. Zoragarria da hau. Liburuak ordetzeko lekua ere badaukat. Timi jausgailuak ahaztu zaizkio. Ez daukagu jausgailu beharrik, Arnold. Ez basakatu Wanda agintean dela. Baina, Wanda, ez dira egiazkoak, margotuta daude. Berdin dio, oraindik aurrik iritsi ez den lekura iritsiko gara. Hitz egin dezakegu horretaz? Nahi duzunean, Arnold, baina une honetan lotu gerrikoak. Eta airera! Prest zaudete? Sistema guztiak ondo! Kontaktua! Aurrera! Ikusiko duzuen olako esperientzia aireratzen hasten denean, aurrak. Eutxi ondo, kapelei! Ez duzu sekula jaramon egin behar? Bidaia on! Airean gaude! Egan gabiltza! Airean gaude eta planeatzen ari gara! Horregatik esaten zaio honi aire planoa, Kisha.
Primeran ari zara, utziko probatzen? Horixe, baina kontu zibili. Palanka honekin atzeko lema aurrera eta atzera igitzen da. Eta sakontasun lema kora eta behera. Horrela nahi duzun lekura eramango duzu hegazkina. Ulertu dut. Noraino igotzen ote da? Abaila gutxituz goaz! Ene bada, norabidez aldatu dugu bapatean. Haizea ez da lehen bezain azkar mugitzen. Nire ikerketen arabera, hegazkina muturrez gora doala abaila gutxitzeari zer esaten zaio, geraldia. Geraldia? Alegia egan egiteari utzi? Nola, egan egiteari uzten badiogu, erori egingo gara. Erortzen ari da, Phoebe! Muturrez behera agudo! Bejon deizula, Phoebe! Eskerrak! Zergatik erori da horrela? Etzelako airerik igarotzen egoetan barrena. Aire lasterrik gabe, akabo, amildu egiten da. Osta ibili zara, Phoebe. Hemen da berriro zeruetako erregina! Hau da, hau gora galea. Jaitsi itzazu, Tim. Maketen erakustokira biatzeko garaia dugu. Garaiz gabiltza. Eta gainera lurreratzeko leku egokia aurkitu behar... Oi! Oi! Nire irudipena da, ala Timi apurtu egin zaio urruneko kontrolagailua. Zer esan nahi duzu geure kaxa gabiltzala? Orain arte lagundu digunagatik, Arnold. Egin zerbait, Wanda, zugatik gaude hemen. Lagundu! Zer egin behar dugu, Phoebe? Ez dakit, lehengo eskolan ez zitzaidan onelakorik gertatu. Phoebe! Egin zerbait! Jaitsi itzazu! Tira, Muski, aukeratu bat. Hegazkina aurkitu behar dugu ez beharren bat gertatu baino lehen. Andereño kizkurne hemen balego jakingo luke zer egin autobusa erreskate hegazkin honena bihurtzeko. Egoak badauzkagu zergatik ez dugu egan egiten. Ez da bilelako aire lasterrik egoetan. Uste dut gure etxe gainetik igaro garela. Begiratu ondo, Carlos, behar bada ez duzu gehiago ikusikota. Tira, alaitu aurpegi hoiek. Non dago zuen abentura zaletasuna? Aintzarako bidean goaz. Nekez helduko gara inora, ez dakizu gidatzen eta... Agian agintearekin zer ikusia edukiko du. Agian ez. Erotu egin behar dut oraingoan. Zerbait egin behar dut. Jaitsitzazu ego hoiek! Bultza zure aldeko egoari, Carlos! Horretan diar dut! Adi orain, Ralfi! Adi nago! Goratu! Goratu! Ja, listo! Eutxeodo! Nire galdi maixuak esaten zuen lezo bebiego bat ere ez baino. Nahiago nuke zure egaldi maisua orain hemen balego. Itxaron pixka bat, hegazkina egoak mugituta dabil, ezta? Baina zer mugitzen ditu egoak? Orain Carlos mugitzen duen gauza berak. Aire lasterrak! Egan nabil! Wow! Aireak gorantz bultzatzen nau! Ni ere bai! Burbuilak gure aurrean! Ikusten, Arnold? Horregatik gaude airean. Burbuilek mantentzen gaituzte airean? Burbuilek ez. Egoetatik igarotzen den aire finak bultzatzen gaitu gora. Ez da ala, Andereño? Ezin hobeto azaldu duzu, Kixa. Noizean behin denok behar dugu bultzadatxo bat. Haizu, Muski, egan egiten duen hegazkina behar dugu. Ez utxegin orain, Muski. Hori data, balekoa. Hala espero dut. Zer gertatu da? Amarrego geneuzkan. Zergatik ezkara airean mantendu? Bastu negia delako. Eunego baleuzka ere ezingo lioke aireak bultza egin eta goian eutxi.
Ego bat bera ere ez zaio sano gelditu. Inork badaki non gauden? Ez galdu egin gara, eta gainera intxikiak gara. Bila ibili arren ez gaituzte aurkituko. Barkatu, baina gure Elizea gelditu egin da. Nire ikerketen arabera, Elizeari esker egitzen gara aurrerantz. Ea ulertu dudan. Elizea espadabil, hegazkinaren abalia gutxitzen da, ezta? Eta moteltzen doan einean, gero eta aire gutxiago igitzen da egoetan. Hori da, eta ez bada airerik igarotzen egoetatik hegazkina. Hori egingo da! Oinez ere helduko gara muskia aireratzen denerako. Airean gaude! Baina ez gara bat ere igotzen ari? Hegazkin honek ez daukagu altxatzeko behar duen indarrik. Udaletxea! Hori data muski! Bejondeizula Wanda. Gureak egin du, aur maketak izango gara betiko. Zeruetako erreginaren orde zuaitzetako erregina zarela uste dut. Bai, ba Wandak ez du inoiz amore ematen. Galdera bat, zergatik egin dugu egan? Airea egoetatik igitzen zelako. Hori da. Eta goranzko indarra sortzen duelako. Bejondeizula, Kixa. Baina Wanda, hegazkina berriro martxan jartzeko zuaitzetik jaitsi behar dugu. Ralfik arrazoi du, airea egitzeko guk ere mugitu egin behar dugu. Nolako gozamena egan egitea. Begira egoien indarrari. Hori da, andereño Kizkurne. Hegazti horrek eramango gaitu gora atoian. Ongi, baina nola mantenduko gara airean? Bai, nola mantentzen dira txoriak? Ez daukate Elizerik aurrerantz mugitzeko. Agian egoak astinduz. Hori da, Elizeak hegaztiak egoak astintzean egiten duen lan berbera egiten du. Baina gure Elizea geldik dago. Begira zertzu dauzkadan hemen. Ez esan. Badakit. Pedalen indarra! Behin aireratzen garenean, gek mugiaraziko dugu Elizea. Ze ideia bikaina, Wanda. Batek daki non dauden, Tim. Ez ditugu sekula aurkituko. Charles Lindberghek Atlantikoa zeharkatu zuen honelako hegazkin batean. Bakarrik, ez zuen amore eman. Arrazoi duzu, aurkituko ditugu, hotzi niri. Pedalak berelekuan, andereño, abiatzeko prest. Gezarri, Arnold. Erne hegaztiarekin batera aireratzeko. Gure amona Fridak esaten zuen lez, hegaztia hobeto adarrean kaiolan baino. Hasi da berriro airea igitzen. Eragin, pedalein, eragin! Eragiten ari gara! Hasi da Elizea! Zuei esker hasi da Elizea mugitzen! Geure indarrarekin ari gara igotzen! Askatu soka, Arnold! Heldu, Arnold! Helduta noa!
ari da, gidatzen bezala. Bai, ea horrantz zuzentzen dudan. Erabaki egokia iruditzen zait! Barkatu, baina zuk baino premia handiagoa dut nik. Biratu, mesedez! Okertu eskuinera, Arnold! Eskuinerako! Ez hainbeste! Orain eskerrera! Geixiago! Geldi hor! Hori data! Jaitsi orain! Orain? Oraintxe! Ai, ama! Hori data! Ona izan da, ezta? Primeran portatu zara! Mil esker bidaiagatik! Hurrenkor arte! Hasi baino enaiz egin eta onena ikusteko zaudete! Eragin pedalei! Kontrola galdu dugu! Volanteak funtzionatuko balu, gidatu halko nuke! Jarraitu eragiten! Tamalgarria hegaztiak ez izatea. Arnold, jeinua zara! Lagundu gidatzen! Zeinek nik? Hegaztia gidatu duzun bezala. Hori da! Gure hegazkinak ere badu izatxe! Ezin noiz horra joan, haize handia dabil. Ez kezkatu horregatik. Honekin bero-bero egongo zara. Eta honekin ez zara eroriko. Ondo moldatuko zara. Esperientzia daukazu! Eta ezaupidea! Eta taldea. Atsegina da, ezinbestekoa izatea. Au! Zer zen hori? Uste dut hegazkin maketen erakustokiaren gainean gaudela. Oso kerrez panago, Wanda. Erakusketan bertan gaude. Altitudea galtzen ari gara, Arnold! Altxalemak! Hori egina dago. Barkatu! Gertatzen dela ez utzi pedalei eragiteari! Oh, ikusi duzu, Jon? Ez dut sekula horrelako maniobrarik ikusi. Oh, harrigarria. Begira zenbat hegazkin dauden. Hegazkin maketen erakustokian gaude. Begira horri, eurak dira, erakusketan daude. Eta arazoak dauzkate. Nola dakizu? Sekula inork ez duelako egin buruz gaineko bire irukoitzik buruz bera. Salbatu egin behar ditugu. Egin zerbait, muski. Ea ikusten gaituzten. Ikusi? Hegazkin hau erraldoia da besteen aldean. Moski da lurreratzeko keinuak egiten! Jaitsi gaitzazu, basakatu. Ongi da, andereñok izkurne. Eragin pedalei! Ni leher egin da nago. Ni ere bai! Hurrengoan pilotua izan nahi dut! Azkarregi ari gara jaisten! Okertu ezkerrera, Arnold! Ezkerrera! Ezkerrera! Muturra gora, Arnold! Muturra gora! Gora, muturra! Goregi, Arnold! Gelditu egingo gara! Beheratu lemak! Behera lemak! Oi, Baina nibelatu, Arnold! Eragin gogotik pedalei! Aire abiadurari eutxi behar diogu egoetako aire lasterra ez gutxitzeko! Eragiten ari gara! Eragiten ari gara! Primeran ari zara, basakatu. Egan zabiltza! Bagoaz, muski! Behera lemak, Arnold! behera lemak! Eutxi abiadurari tim lurreratzera doaz. Abiadura egonkorra. Ikusi alduzu akrobazia hori. Bejon deizula, Wanda. Bikain basakatu. Aizue, non dago muski? Bejonde izula zuri ere, muski. Ederki! Honen ez zara, muski. Bejon deitzula, bai. Hegaztiek zein hegazkinek hegoak dituzte eta aireratzeko behar duten bultzada, hegoak zeharkatzen dituen aire lasterrak ematen diete. Baina egota guzti ere, indarra behar dute abiadura hartzeko eta helizea ere beharrezkoa da hegaldatzeko. Lemari buruz esan behar da, joan nahi dugun lekura gidatzen gaituela, edo ez?
Mil esker. Eskerrak zuri, Wanda. Atsegin handia da niretzat hegazkin maketen sari nagusia zuri eta Timi ematea. Ez bakarrik hegazkinaren diseinu bikainagatik eta maniobratzeko duen gaitasun apartagatik, baita akrobazia sinez gaitz eta harrigarrienagatik ere. Ze ikuskizuna. Mil esker, baina garaikurra gelako guztiei dagokie. Ez genuen irabaziko eurakabe. Ez da ala, andereño? Tira, nik beti esaten dudan lez, batzuetan hanka sartu behar izaten da, berriro hasi eta gauzak zuzen egiteko. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Autobus magikoa, ekoizlea naiz. Kaixo, hegazkinei buruzko atala ikusi dut eta txundituta utzi nau. Galdera batzuk egin edizkizut. Roger. Nire izena ez da Roger. Ez diotala denik. Pilotuek ongida edo ados esateko erabiltzen duten hitza da. Ulertzen dut. Aizu, autobusa bihurtu den hegazkin horiek barregarriak ziren. Inork elituzke pilotatuko. Ba, sinetxiala ez, benetakoak ziren. Egia esan, aurreneko biak ez ziren sekula ireratu. Baina Wright Flyer aurrena egan egin zuen hegazkina izan zen. Ongi, hau da, Roger. Baina ez didazu ukatuko, hegazkinak gidatzea erakutsi duzuena baino lan zailagoa dela. Arrazoi duzu horretan. Hegazkinek esate baterako, flap mugikorrak dituzte bai egoetan bai isatxean. Flap bat goratu, eta bestea beheratu, eta hegoa altxatu eta eskuinera okertuko da. Alderantziz egiten baduzu berriz, ezkerrera okertzen da. Ulertzen dut. Baina badago ulertzen ez dudan beste zerbait. Nola egiten dute egan hegaztiek? Galdera ona. Hegaztien egoen mugimendua oso konplikatua da. Irudi hauetan ikusi alduzunez. Bi egoak aireratzeko zein aurrerantz igitzeko erabiltzen dituzte. Ongi da. Baina ez duzu ezer esan egan ibiltzeak duen zati zailenaz, hau da lurreratzeaz. Bai, erakutsi dugu, baina ez dugu ezer azaldu. Lurreratzeko abailak gutxitu eta lurretik gertu egaldatu behar da. Altitudea gutxitzen joan eta pixkana jaitsi gurpilek lurra ukitzen duten arte. Gero motorrak itzali eta balaztei eman. Baina lurreratzea ez da beti erraza izaten. Batzuetan hegaztiek ere arazoak izaten dituzte. Muskerrek ere bai. Aizu, mil esker autobus magikoa saiora deitzeagatik. Ez hutsegin hurrengo atalak.